Martin Bertso. Mari Motots estu dago. Bizkarrean mendigailurrera igoko duela hitzeman dio Porrotxi. Ezinean dago, baina burugogorkeriak jota dago, eta gailurreraino iritsi nahi du, kosta ala kosta. Zama handiegia daukat bizkarrean. Eta kontzientzia liskarrean. Mari Mototsek ezinen jarraitzen du, baina saiatzen jarraitzen du. Dardarka daukat belauna. Eta marmarka laguna. Mari Mototsek ezin zuen gehiago, eta hori onartu ordez, segi eta segi egin du erori arte. Lurrera erori dira biak. Hitza bete nahi eta hitzez bete naiz. Emandako hitzak zenbat pixu, hurrengorako badakizu. Bete ezin den hitza ezin denez bete? Halaxe, dena egiteko duenak, dena uzten du egiteke.